Hirugarren emankizun horrentzat, abentura goxez pagolako egira joan galtzerat. Eta han, takiliako etxean, Jose Perez aurkitu dut. Berak, Jose Kanbudo kirolaren oinarriak erakasteko asmoarekin. Baina, arte marzial bat pagolan, badazia itez duena, ez? Iepa! Egunon, Jose! Egunon, Txobin! Untsagiria! Bai, kontent niz, gire ikusteaz. Eta ez da erraz zure etxean atxamaiteko. Baietz, baina, munduko zentroa, pagolan, ez? Ega da, leku bikaida dela hemen, eta aro horrekin gainata ino ederago. Hale, sargaiten egun. Ordean, Jose, gaur dinani zure etxera, takilia etxea eben, pagolan, bizki etxe polita gainerat. Mila esker? Ez da, bon, hala ere, hemen izan gira, goizuntan, Jose Kanbudo zurekin egiteko, hori da? Baietz, Jose Kanbudo hasiko ziste. Kirol edo praktika hori, aipatzen altzin duke, zer da esusen Jose Kanbudo? Josekan eskola sortzen da Japonian 1950 eta gero 60 hamarkadan heldu da eta Europan, eta hasten da edatzen laboratorio bat bezala. Eta Japoniar horiek ohartzen dira badirela gauza hainitz on metodo hainitzetan, eta hasten dira eta bilatzen zer den eraginkortasunaren mamia edo sustraia arte guzi horietan. Eta laboratorio montatzen dute. Beraz, Jose Kanbudo da arte marzial bat. Eta Jose Kanbudon xuxen zer aurkitzen da? Jose Kanbudo biziki erresa da. Da arte marziala guziak, arte marzial bakar baten gainean. Erran nahi dut, praktikatzen dugula armak, kirol armak, musazko armak eta arma tradizionalak, baita ere borroka, ostiko, ukanbil, ukandukadak, belaunkadak, parte gorputzaren parte guziekin, gehi proiekzioneak, lutsan bezala, gehi sumizioak eta aikidon bezala edo jiu-jitsu brasilian bezala. Hori guzia sartzen da praktika batean, lehenik gure lehen helburua da osasuna eta bigarenik eraginkortasuna. Eta zu justuki Jose bakatu erran diazu haintzin, bazela 30 urte hortan aizinela. Orain gaur egun, zertan zira zure kursoekin, tailerekin, ze publiko unkitzen zuen edo zer erakasten zu zuzen? Gaur egun eta guk osatzen dugu gure sarean badira 14 elkarte, bai egoaldean, eta guai biltzen dugu 500 ikasle, denetarik unkitzen dugu. Goi mailako kirolariak, jende albariduna, gazteak, zaharrak, haurrak, helduak, emazte gizon, bada egiazki gaur egun gure panela oso zabala dela. Ados. Bai. Bo, jaizan agira, ala hotxa edo milak itzen, zu gehienik. Baina, nahi nuke joan zure dozora izertzerat, hori da? Aitortu behar da zut ez nintzala borrokalari handi bat. Benire ez. Baina, beldurrik ez dutara, hori joan engira, Gozen, Jose? Absolutuki, guatzin. Ale. Gainan erabaiten hauzu, zegela hauzun ole. Oho! Hor zaude gure prestakuntza fisikorako eta gelan. Hor erakutsiko da hutzut erabiltzen dugun sistema berezia. Ikusiko duzu, tresnazon batzu eta jastatuko duzu? Hemen txofretuko dut. Haupa! Ale txomi! Hasiko gira eta tranquiletzanik. Hor entzango hitz, eskuak bizkarren gainean. Eta, ale, itzul, ale lagu. Organizara binare sakonak lantzen. Binare estrukturalak. Segi. Ale, itzul. Ale lagu. Hemen gaude. Ale. Nere gana. Kasurekarekin, konporan azazu. Da horregon. Ongi. Ez baita aski, horrein gauza biziki simple eskatuko dizut, jartzen zara eta zangoak atxat, luzatu zangoak bizkat 8, 7, 6. Horrein egingo dugu absolutoki gauza berdina, baina beste zentzutan, ipordia hor, xabalda hor eta zangoak atxat. Horregon. Ta, segi. Sentitzen da zerbait, ez? Zaziru!
Ai. Oso ongi. Zirkoarekidako impresioneak oso ezberdinak, ez? Hauxe ditzen da sistemori ditzen da sigurgabetasuna, motrikoa. Sigurgabetasun motrikoa. Guk hori baizik ez dugu erabiltzen. Ez du iduri jingarria maitean du, ez, da tresna bat oso eraginkorra. Gero proposatuko dizut hauxe ikusi duzu da pixka bat hankak, guai landuko dugu pixka bat sigurgabetasuna, baina beste tresna batekin. Bost, lau, hiru, bi, bat, eta bat. Ale, bi, segitu, hiru, lau, bost. Orain proposatzen dizut bakarik egotea. Ados. Eta, ok? Ale. Ba, tira! Ongi, bi, pausa. Eta beste aldena, bi, oso ondo bezondo. Hiru, oso ongi erretegi. Kaina. Oso ondo, bikain. Ok. Bikain. Idei hona, makina ikin horara nik. Baiet, horrekin bukatu dugu, goazen guaia, bero azara, goazen behera. Goazen, miesker Jose, Wow. Tranquil. Zinez, gela, edera eman Jose, zeta hor bauzun asketa polit bat zura eta arlearen artean, eta gainerat ikusten delarik zure Josekan material guzia, ikusten dut ez batak eta eskularri eta... Material. Lehen zen behiteia, zen barrokia zen, atxiki duguta dena, eta antolatu duguta pixka bat gure gustuan, eta praktiko izaiteko bisan. Badituzu arma tradizionalak, arma horiek eginak dira eta lantzeko gehiago teknika eta abar, eskuinda gehiago eta jatoria, eta hor geroa da esker, da gehiago eta kilolarmak. Horiek hasiko gira horrekin. Ok? Ez dute bide egiten? Ez dute batere bide egiten. Hasten algira. Hasten algira, hor hasiko gira, begira, erakuts jo. Erakuts jo, ok. Orain, erakuts jo. Erakuts jo. Ok, orain, barne kampo. Ados. Barne kampo. Eta biztanena, kampo barne. Ok? Ale, badugu lau zepo fundamentala. Zuri. Ale. Osongi, bikain, aldatu eskuz. Joseka Mudo dena egiten da bi partetan, bat osasuna, bi eraginkortasuna. Eskan eskun, ale, erakutsi. Bam, osongi. Zuk. Ale, osongi. Bikain. Osatzen dugu materiala eta pasatuko gira eta beste taldeak batetara. Hasiko gira bat, eta bi, ok? Ale, bat bi, ale, bam, ale, beniz. Hop, mordia. Hop, mordia. Ongi, ok. Tranquil. Bat, bi, hiru. Ok, tout tranquil. Ale, beniz. Bat, bi, hiru. Bloka, desbia. Bat, bi, hiru. Ongi. Ok. Eskularroak, makilak. Uzten dugu hori, eta joaten gira beste parte batetarat. Bloka, itzul. Horixe. Bloka, itzul. Balido. Lurreda. Ok? Ongi. Erantzuna eta galdera. Nik galde egiten dut. Zuk erantzuten. Pum, eta orain berehala begira. Ez da bate goxo. Ez da bate goxo. Kasu, Nasai. Osbiko. Dora esli banidoa. Ne erotzen naiz. Pasatzen zira genetik. Pusatu nire bi beso goiot. Bero honen buruz. Hola, blokatzen nauzu. Ados. Ados? Hala,
Eta justuki hor egin dugu borroka bakelekin, Borroka esku zango, lurrekoa. Proiekzionean, lurrekoa, ikusten duzu dena badakal. Eta bakotxak bat du izena edo bat ere? Ez, da Joxe Kambudo. Aldiz hori nik proposatzen dizut, kimonoen jartziaz. Eta omen horrekin praktikatzen dela. Eta desafio eder bat zu ene kontra egin. Oho, horrekin. Ale, guazet. Bo, Joxe, egia. Azten dut. Laxe. Bo, azteko, elgar borrokatu egin zien, nahi zaitut eskertu, lagunak gireno, nokoan. Ados, mi esker goizuri. Mila eskerziak, biziki goxo izan da. Bo, guretzat ere. Eskoatik atzen dozut hola, eta bestalian besteleko batean etorriko da enesko. Ale, borroka hon.